eta praktika linguistikoetan indar berezia egingo du aurten ariketa sozialak, hala soziologiorako gogoa egitasmoaren alde baliatu nahi dute. Gaur arratsaldeko 7:00 aurkezpen ekitaldia izango da Bilboko kafe antzokian. Goiatzurkiko Euskaraldiko kidea da. Euskaraldiaren 3. edizioa azaroaren 18tik abenduaren 2 egingo dugu. Eta gaur, irailaren 28an zabalduko dugu. Ariketa erraldoi honetan parte hartzeko ahobizi eta belarri presten izen ematea. Hori ospatzeko Bilboko kafe antzokian ekitaldi bat antolatu dugu, arratsaldeko 7:00 hasita. Gogoratu, entitateen izen ematea maiatza erdialdean zabaldu genuela eta urriaren 31an itxiko dela. Goiz honetan berriz, Jasone Zenoz, Amanda Sierra eta Marta Olazabal emakume ikertzaileek euren ibilbideagatik aitorpena jaso dute. Hezkuntza Sailak eta Iker Baskek emakume ikertzaileen lana aitortu eta biztaratu dute sariketaren 4. edizioan. Entzun jarraian, Jokin Bildarratz, Hezkuntza Sailburua. Urte askoan emakumeen lana isilduta egonda eta gizonen lorpenak baino ez ditu jaso gizarteak. Baina egoera horri buelta emateko garaia heldu da. Guztion artean. Gure ardura da gizarteak ezagutu ditzala egunez egun gure bizitzako betzea arduratzen diren Euskadiko ikertzaileak. Nazioarteko kontuekin bueltan, erreferendum bat noiz eta nola egin zehazteko argitasun akordio bat proposatu du Aragonesek. Proposamen horren aldeko akordioa jostera deitu ditu Kataluniako alderdiak eta gizartea. Aldiz, Junts per Katalunia gobernu akordioa betetzeko eskatu dio, bestela konfiantza arazo batera aurkeztea galdegingo diola ohartarazi du. Pere Aragones, Kataluniako presidenteak gatazka politikoaren sakoneko korapiloa askatzeko negoziazioa prestatzera deitu ditu alderdi politikoak eta gizartea bera argitasun akordio bat adostu nahi du. Kanadaren eta Quebecen ildotik gizartearen aniztasuna aintzat hartu eta autodeterminazioaren aldeko adostasun zabala bilduko duena. Kataluniako politika orokorreko eztabaidan egin ditu adierazpen horiek Generalitateko buruak. Eztabaida ireki du bere hitzaldiarekin eta taldeek arratsaldean erantzungo diote handienetik txikienera orden horretan. Junts per Katen eta ERC-ren txandak amaierarako utzita. Aragonesen esanetan beharrezkoa da aintzat hartzea 2017ko urriaren 1eko erreferendumak utzitako ikasgaiak eta adierazi du argitasun akordio batek duela 5 urteko erreferendunaren mugak gaindituko dituela. Eta erreferendunez Ukrainara egingo dugu salto. Errusiarekin bat egitearen alde bozkatu dute Ukrainaren okupatutako lurralde horietan. Kiebek traizioa egotziko die galdeketetan moduren batean parte hartu dutenei. Aldez Moskuk prest ditu anexioa gauzatzeko botere legegilea exekutiboa eta juridikoa. Errusiak Ukrainan partzialki okupatutako Kherson, Zaporizhia, Luhansk eta Donetsk eskualdeek Errusiako Federazioarekin bat egitearen alde bozkatu dute. Bozketen lehen emaitzen arabera, eremu horiek anexionatzeko asmoarekin Moskuk auspotutako galdeketetan 83% babestu dute aukera hori. Deitzaileek ontzat eman dituzte ostiralean hasi eta atzo amaitutako bozketen emaitzak parte hartzea 50%tik gorakoa izan baita. Nazioarteak esana dauka ordea bozketa horiek ez dutela zilegitasunik eta ez dituela emaitzak aitortuko. Ukrainako gobernuarentzat fartsa bat izan dira eta NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundeko idazkari nagusiak esan zuen atzo nazioarteko zuzenbidea urratzen dutela. Gatazka honen erdian atxilo hartu zuten Pablo González kazetaria, orain bera gatibu jarraitzea eragozten saiatu dira, baina kartzelan jarraituko du. Abuztuaren amaieran beste 3 hilabetez luzatu zioten zigorra kazetariari eta hari eustea erabaki du dei auzitegiak. Ostegunean 7 hilabete beteko dira atxilotu zutenetik. Egoeraz galdetzeko konexioa egin dugu gaur haren bikotekide Oiana Goirigoienarekin. Asko pentsau gorren ganin ez dugu ondo ulertzen geupe, baina ustegune da, ez teko elez frogarik, ondoratu nahi da bela, firmau deizen, euren nahi da. Eguneko lerroburuak horrela iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea aipatu dugunez,
idorteari aurre egiteko hainbat murrizketa atxikiko dituzte Ipar Euskal Herrian. Udane Arbeok azalduko digu. Azken egunotako euritek Ipar Euskal Herriko egoera zertxo hobetu badute ere, oraindik 95 udalerritan hainbat neurri mantentzea erabaki du Lehortei aurre egiteko batzordeak. Testuinguru honetan esaterako Errobi eta Aturri ibaien eta beste ibai txikiago batzuen emariak aski urriak dira oraindik. Testuinguru honetan krisi egoeratik alarma edota larrialdi egoerara igarotzea erabaki du batzordeak, eta gogoan izan behar da krisi egoeran zelarik neurriak orokortzea erabaki zutela. Hala nola baratzak ureztatzeko ordutegi zehatza ezarri zuten, lorategiak edota berdeguneak ureztatza debekatu zuten, eta bestalde ere autoak edota etxetako fatxadak ureztatza ere debekatu egin zuten. Orain krisi egoeratik alarma egoerara igarota neurri batzuk mantentzea erabaki dute, baina oraindik batzordeak ez du erabaki edota iragarri zeintzuk izango diren neurri horiek. Eta idorte Arabara begira jarri beharra dugu ere, eguraldi lehorrak 20 inguru apalduko du 2022ko uzta Arabako Errioxan. Matxaleak txikiak dira eta azidotasun apala dute. Litekeena da horrek urteko ardoen kalitatean eragitea, baina egurrerako gordetzen den zukua ez du zertan. Ondatu, Nerea Garzia. Arabako Errioxan matz bilketa zida jada eta Arabako mahastiak sor marka berria biarazteko prest daudenek onartu dute euren ardoak Errioxako izenean jarraituko dutela aurten ere. Europa Batasunera heldu da upategiek egindako eskaera eta baimena lortu arte Eusko Jaurlaritzaren behin-behineko baimenaren zain zeuden. Hala ere, aukera hori zapustu eginda matz bilketa hasi denean. Teniendo en cuenta que el envío del expediente a Bruselas se retrasó muchísimo por parte del Ministerio, ¿no? Más de los meses previstos, casi 9 meses. Esto lo que hizo fue ralentizar el proceso de solicitud del permiso nacional transitorio, que fue hecho el 7 de julio. Estaba un poco previsto que este año fuese muy complicado, que llegase a tiempo antes de la vendimia y de ese permiso para poder generar ese consejo regulador. Por tanto, estamos a la espera de que en breves días ocurra, de que haya una resolución al respecto, en un sentido u en otro, y en el caso de ser positiva, ya las bodegas interesadas podrán comenzar a crear ese consejo regulador poco a poco y, con tiempo durante este año trabajar para que la próxima vendimia, aquellos que lo consideren oportuno, ya trabajen dentro de ese nuevo ámbito de protección. Gaur-gaurko 15 upategi dira sor marka berria biarazteko borondatea dutenak. Bestalde, matz bilketari dagokionez, Lehorteak gogor jo du azken hilabeteotan Arabako Errioxan ere, eta horrek uztaren ohiko epeak aldatu ditu baita kopuruak ere. Lehorteak 20 inguru apalduko du 2022ko uzta. Gainera, mahatzaleak txikiak dira eta azidotasun apala dute. Litekeena da horrek urteko ardoen kalitatean eragitea, baina egurrerako gordetzen den zukua ez du zertan ondatu. Bestetik, Olatz Perez de Viñasprek bigarren Gladys saria jaso du emakume teknologoen ikusgarritasunaren eredu izateagatik. Udane Arbeo lankideak azalduko digu jarraian zertan datzan sariak. Eusek eta EHUko informatika fakultatea Gipuzkoako Foru Aldundiarekin eta Danobat Group industria taldearen laguntzarekin batera martxan jarri den Gladys saria da honakoa eta aurtengo irabazlea Olatz Perez de Viñaspre Gasteiztarra dugu. Epaimahaiak erabakia aho batez hartu du eta irabazlearen ibilbide akademiko oparoa eta gizarteko erronka handiei erantzuteko ahalegina azpimarratu du epaimahaiak. Irabazleak dena den benetako saririk garrantzitsuena lehenengo edizioan parte hartu zuten emakumeen kopurua dela azpimarratu du. Olatz Perez de Viñaspre Gasteiztarra jaso du aurtengo Gladys saria .eus fundazioaren eta Euskal Herriko Unibertsitatearen informatika fakultatearen eskutik, emakume teknologoen ikusgarritasunaren eredu izateagatik. Epaimahaiak aho batez hartu du erabakia eta irabazlearen ibilbide akademiko oparoa eta gizarte erronka handi erantzuteko egiten duen lana azpimarratu du. Zientzia eta teknologiaren esparru honetan emakume erreferenteak sortu nahi dugulako eta baita ere Gipuzkoa lurralde honetan
industria sektorea dauken garrantziagatik eta esten bokazioak ere sustatu nahi ditugulako. Gladisaria.es fundazioak eta EHUko informatika fakultateak antolatu dute Gipuzkoako Foru Aldundiaren berdintasunerako zuzendaritzaren babesarekin eta Danobat Group Industria taldearen eta EHUko berdintasun zuzendaritzaren laguntzarekin. Sensibilizazio ekimen bat ere bada. Ingurune digitalean lanean diharduten emakume gazteak, emakume mundu teknologikoan, emakume euskaldunak eta mundu teknologiko horretan lanbide eta proiektzio dutenak eta esparru horretan dauden emakume horiek saritzea du helburu. Sariaren bigarren edizio honetan baldintza guztiak betetzen zituzten 20 hautagaitza ebaluatu ditu epaimahaiak eta Olatz Perez izan da aukeratua. Bada Perezek zirraraz eta erantzukizun puntuarekin jaso du saria aste honetan EHUko informatika fakultatean egindako ekitaldian Donostian. Dardarka jarri nintzen, enun inondik inoa espero, jokoz kanpo, utzi nau pixka bat, emozio handiarekin, batez ere aukera matulako ikustarazteko, profila hau ez dela hain bakana, bagaude deixente. Horrez gain sariaren lehenengo edizioan parte hartu zuten emakume kopuru azpimarratu nahi izan du aurtengo irabazleak, hori izan baitzen berarentzat saririk garrantzitsuena. Urrengo 9 hilabetetan hauteskunde sindikalak egongo dira Hego Euskal Herriko fabrika handi gehienetan eta horren atarian elak gehien behar duzunean lelopean kanpainaren aurkezpena egin zuen atzo sindikatuak jakitera eman duenez, ordezkaritza sindikalaren ia erdia 47,1 jarriko da jokoan hauteskundeetan. Labek berriz gaur egin du zurekin bagara egiteko beste modu bat kanpainaren aurkezpena eta sindikatuak nabarmendu duenez eraldaketara momentua da euskal sindikalismo berria eraikitzeko garaia alegia. Hego Euskal Herriko hauteskunde sindikalak heltzear dauden honetan, elak eta labek euren kanpainak aurkeztu dituzte. Urrian hasiko da hauteskunde sindikalen epe trinkoa delakoa. Urrengo 9 hilabeteetan, hauteskunde sindikalak egingo baitira Hego Euskal Herriko fabrika handi gehienetan. Bada horren arira, elak gehien behar duzunean lelopean kanpaina aurkeztu du. Labek berriz, zurekin bagara egiteko beste modu bat lelopean. Urduritasuna nabaria da sindikatuen artean mugimendu eta ardura handiko hilabeteak badatozkie sindikatuei. Izan ere, elak jakitera eman duenez, ordezkaritza sindikalaren ia erdia, 47,1 jarriko da jokoan hauteskundetan. Egun gehiengoa duelak, Labek bere aldetik argi du Hego Euskal Herriko bigarren indar sindikala izan nahi du. Gure asmoa da Lab Hego Euskal Herriko bigarren sindikatu bilakatzea, bigarrena ordezkaritzan, baina lehena eragin gaitasunean. Egun, Komisiones Obreras da bigarren indarra 20,6rekin. 0,88ko aldea dute Labek eta Komisiones Obrerasek. Azken 5 urteetan 1,6ko igoera izan du sindikatu abertzaleak, beraz, Laben asmoa posiblea bada. Bide horretan, Laben ustez, eraldaketarako momentua da euskal sindikalismo berria eraikitzeko garaia alegia. Beraz, hori da gure erronka, bigarrenak izatea Euskal Herri mailan, baina lehenak eragin gaitasunean. Edo nola ere, 9 hilabeteko epean aldaketak aurreikusten dira fabrika handietan. Lan gatazketara Salto Arabako egoitza pribatuetako langileak grebara itzuli dira. Ela eta Lab sindikatuek beste greba egun bat deitu dute hitzarmenaren negoziazioen blokeoari aurre egiteko. Gaur manifestazioa egin dute Albertia Campus egoitzatik eta Aldundiaren egoitzan amaitu dute. Bertan izan da Nerea Garzia lankidea. Ela eta Lab sindikatuek manifestazioak eta lanuzteak egin dituzte gaur Gasteizen. Otsailean lan baldintzak aldatzeko eztabaidak gelditu ziren sindikatuek maila utzi zuten. Diotenez, patronalak hitzarmeneko artikuluak aldetzeari ezezkoa eman ziolako. Arabako Foru Aldundiak uztailean deitu zituen bilera batera langileen ordezkariak eta patronalak, eta negoziazio maila berriz eratzeko konpromisoa hartu zuten patronalek. Hala ere, sindikatuek ez dute haien berri izan ordutik, eta geldirik daude elkarrizketak. Patronalek eskaintzen dizkiguten
plataforma edo aukera, baldintzak hobetzeko aukerak ez dira guztiz onargarriak. Bai Araban ez daukagu hitzarmen probintziala, hori oso garrantzitsua da, hasteko estatalaren bitez haien baldintzak kudeatzen dira. Bigarrena, ekiparazioa, bai Bizkaian eta bai Gipuzkoan dauzkaten bai diruz, bai soldata, bai jardunaldia, bai baldintza duinak, zergaitik hemen ez dago eta ez daukate, Langileek beraz grebara deitu dute eta manifestazioa antolatu dute. Albertia Campus egoitzatik eta Aldundiko egoitza helmuga izan da. Negoziazio maila berriz eratu dadila eskatu dute hitzarmen duin bat lortzeko. Horrela jarraitzen bada patronalaren jarrera, jarraituko dugola horrela eta areta tinkoago ere. Ez dugu nahi langile hauek 1.000 euro segitzen kobratzen 1.000 euro eta horrelako baldintzekin. Testu inguru honetan patronalak sindikatuei eskatu die eztabaida mailara bueltatzea eta gehitu du hitz egiteko prest dagoela. Eta Arabatik Nafarroara, Nafarroako gobernuak eta Volkswagengo enpresa batzordeak elkarrekin egiten duten lana indartzea adostu dute lantegiaren eta hornitzaileen alde eta herritarren onerako izango dela nabarmendu dute. Encuentro con el gobierno de Navarra con Volkswagen y vías ciclables y alguna cosa, otra parte aclarar contestados. Sí que por eso pues también esta representación del gobierno, ¿no? Hablaron también de movilidad. Martxan dira Hego Euskal Herriko gobernuen bueltan urteko aurrekontuen inguruko eztabaidak. Entzun dugu Pedro Azpiazu Jaurlaritzako ekonomia sailburua lerroburuetan, aldiz Nafarroara begira gobernua 2023ko aurrekontuen negoziaketekin hastear dago kontu horren eta beste batzuen berri eman du Elma Sainz lehendakariordeak gaur. Nafarroako gobernuak asteroko bilera ospatu du eta gerora Elma Sainzek adierazi du 2023ko aurrekontuetan fiskalitatea izango dela ardatz nagusia. Bihar hasiko dira negoziaketa horiekin, baina dagoeneko badakigu Navarra sumak ez zuela bertan parte hartuko. Adierazi du gobernuak Euskal Herria Bildurekin apurtu arte ez dela ezer negoziatzeko beraien artean. El Gobierno de Navarra no puede hacer sino lamentar esa decisión de Navarra Suma, máxime en un contexto como el que actualmente vivimos, tanto para familias como para personas, y en el que conseguir unos presupuestos con participación de todas las fuerzas parlamentarias es tan importante. Como les digo, este Gobierno no puede hacer más que mantener, como así se lo trasladé personalmente al señor Esparza, la puerta abierta al diálogo y a la negociación, y la convocatoria de reunión sigue en pie si es que reconsideran su decisión. Pablo González kazetaria bera gatibu jarraitzea eragozten saiatu dira, baina kartzelan jarraituko du. Abuztuaren amaieran beste 3 hilabetez luzatu zioten zigorra kazetariari eta ari euste erabaki du dei auzitegiak ostegunean 7 hilabete beteko dira atxilotu zutenetik. Oiane Goiriena bere bikotekidea da. Asko pentsau gorren ganin ez dugu ondo ulertzen geupe, baina ustegune da, ez teko elez frogarik, ondoratu nahi da bela, firmau deizen, euren nahi da bela. Ni pentsatu eta arrazoie emongo deuela Estrasburok, nabarmena da beran eskubide urraketa, eta azken baten hori da salatzen dana. Pasaten dana da Estrasburgok denpori bideuela erantzuten, eta hori ez dakigu noiz helduko da, ez dugu espero epe laburrien erantzun jasoterik. Baina guk ustegu behintzet erantzune positibo izango da.
Abortu seguru doako eta legezkoaren nazioarteko eguna den honetan, eskubide honek dituen trabez eta oztopoez aritu gara. Naroa Iturri Osakidetzarako jarduten duen askabide haurdunaldia eteteko klinikan egiten du lan, berarekin jorratu dugu gaia. Abortuaren legea aldatu zanetikan, alegia badakizue lehenago bakarrik antzala psikologikoki arazoren bat edo bazenu, psikiatra baten baimenarekin edo sinadurarekin izan bartzala, geroztek orain ja edozein emakumek haurdunaldiaren etenaldia egin dezake 14 aste eta 6 egunera arte. EAN eta baita Nafarroan ere, erkidegoan eta Nafarroan, egin dezake nahi duen lekun eta doainik. Hori da zerbitzu bat, ematen dana. Orduan, orain azken lege berria atera dana, desberdintasuna da, 16 urtetik gorako, osea, 16-17 urtekoek etenaldi egin dezaketela tutore legalaren baimenik gabe, baina oraindikan hori, 3 egun eta gauza gehiaguna, baina hori oraindikan ez dago vigente, ez dago oraindikan arautua. Hori oraindikan kongresuan aprobatu zen, baina oraindikan senatutik pasa behar da, bueltatu behar da kongresura, hor berriro berrikuntzak sortzen diran edo idazten diran, eta gero aprobatuko dituzte, espero da, eta espero dezagun izatea urte amaierako. Bestalde, aipatu dugu lerroburuetan ere, gaur zabalduko dute Euskaraldirako izen ematea begia lorpenetan jarrita. Euskaldunaren kupo hori dut betea, esanekoa izan eta bakea, aski alda maite dut ozen esatea. Euskaraz bada zerbait, hitzekoa izatea. Esazu hitz bat asendotuko naiz, hitz bakar bat esuak izten du maiz, martxan ipini ahota belarri, ari etxerako eta zukalerako, jolaserako eta lanerako, martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Eta albistegiarekin amaitzeko, kulturarloan estatu propiorik gabeko herrialdeen 8. jaialdian Euskal Herria, Galiza, Katalunia, Gaskoina, Groenlandia, Sardinia eta Transilvaniako musikari eta musikagileak bilduko dira. Antolatzaileek aurrerago jakinaraziko dute talde parte hartzaileen izenak. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira arratsaldeak, gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian, gero arte.